Euskadi Irratia. 11 minutu liburutegiak leku isilak izaten dira, baina arreta jarriz gero badago zerbait, Badaude hor soinu batzuk. Hor liburuzaina liburuak hartuta zigilua jartzen ari da. Orrialdeak pasatuta zigilua jarri. Beste orrialde batzu pasatuta zigilua jarri. Eta zigilua bata besteren atzetik, Erabiltzaile bat joan zaio halako batean mostradorera eta liburu bat maileguan hartu nahi duela esan dio. Liburuzainak liburu hartu eta barrakodea eskaneatu dio. Liburutegiko soinuetako batzuk besterik ez dira entzun ditugunak, leku isil horietan soinu asko izaten baitira, eta zuzen ere halako gauzek ematen diete atentzioa gaztetxoei askorentzat oharkabe pasatzen diren gauzek. Nik usteot, jendeak hartzen dagoena liburua, jartzea data. Liburuak hartzen dituzten nion. Maindi Zabala Egidazu eta Uxue Maria Gorostola dira entzun berri ditugunak, Elorrioko liburutegian martxan jarri duten, neu ere liburuzain izeneko ekimenean hartuko dute parte. Baize, gaurtik aurrera, egun batez, liburuzain izateko aukera emango diete lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikaslei. Maindik eta Uxuek kontatu digute, zergatik erabaki duten izena ematea. Bueno, ni joatzen asko liburutegira, ikusten ontzen liburuzainai, eta gozaiaten, ikastola esan zoskuen, eta orduan esan ginen, apuntauko ginela probetako. Ia zer egin zuten ekimen hau, eta bi gaztek parte hartu zuten. Pasaren urtean zer egin zuten kontatu digute Maindik eta Uxuek. Ikartzen zuten liburuak eta hartu, eta gero, zeiretatik aurrera gutxi gora bera, etortzen zanez jende egitzi hau, liburua, ipintzen ginezen liburuak, eta ibili ginen liburuak eskatzen zuzkuenak hartzeko data jartzen eta hori, eta itzultzeko sartzen ginen zen leku baten, eta gero ordenatzen ginen zen euskerazkoak eta gazteleraz zauzenak bakoitza par modoko baten, eta gero eramaten ginen liburuak hartzeko lekura. Etorkizunean liburuzain izatea gustatuko litzaieken galdetu diegu, eta hauxe, erantzun digutena. Bai, ne gustauko jaten. Gustauko jaten izatea liburuzaina, baina lehen hau nahiko naben izan beste zerbait. Medikua. Biei gustatuko litzaieke, bai, baina Maindik aukeran nahiago du mediku izan. Ainhoa Larrinaga, Elorrioko liburuzaina, kaixo egunon. Kaixo egunon. Entzun dituzu Maindi eta Uxue. Bai. Liburuzain izatea gustatuko litzaieken gaztetxo asko aldituzu inguruan, Ainhoa? Nik uste baiet. Bueno, izatez, ekimena jarri gendu martxa norregatik, Osea, arratsaldez jende aurrak etortzen dira, eta sarritan eskatzen ziguten, lagunduko dizun liburuak bilatzen, ero jarriko ditut edo alakoak, Orduan, ikusirik beste leku batzutan ere, ekimena egiten zutela, gu ere animatu ginen, iaz. Hori izan genitun, Maindita, bai, eta Uxue. Egun batez liburuzain izateko aukera emango diezue, 5. eta 6. mailako ikaslei, ekimen hau bere horretan dola antolatu duzu, Zabalkundea indo, izen ematen dute, hori galdetzen didazu? Bai. Hori gurasoen baimena behar dugu, beraz, horri bat bete behar dute aurrek, eta hori astearte eta asteazkenetan jarri dugu itzordua. Lauterritan ateratzen direnean, etortzen dira liburutegira 6 arte. Normalean etortzen dana gero denbora gehiago geratzen da, segustora egoten dira. Baina hori da, gurasoen baimenakin, bikoteka etortzen dira, eta normalean lagunen batekin, baina, aukera daukete bakarka ere, eta gu jarriko ditu binaka, ero, ez dakit, norbait lotxatzen bada, ero beldur bada, ero ez badu bere burua hain gai ikusten, gurasoekin, ero zenideren batekin etor daiteke ere. Orduan hori da, izena ematen dute, eta itzordua jartzen dugu. Noiz datorkien ondo, batzuk ez da eskolarra dauzkatelako, hola, bai.
Zeuren egiteko nagusia zer da, horra aipatu dugu, edo entzun dugu, zigiluak nola jartzen diren, edo nola pasatzen den, barrakodea, baina liburu zain batek liburua gomendatzen ditu, liburu zain batek parean daukanaren neurrirako liburuak eskaintzen dizkio. Bai, saiatzen gara, bai. Bai, bueno, etortzen dianak horren besterako lana ez diegu ematen. Igual hori da, gomendatzea beraiek irakurri dutenen batero, bai, baina, bueno, egiten ditugunak izaten dira, maileguan eman liburuak, itzultzen dituztena jaso, liburu berriei hori da zigilua jarri, etiketa jarri, beraien lekuan jarri, alakoak, bai. Azaroan eta abenduan ibiliko dira, gaztetxoak, liburu zain lanetan, esan duzu astearte eta asteazkenetan, berez lauterdietatik seietara, taldeak osatu aldira, jende animatu zaizu, oraindik badago aukerarik? Badago aukera, bai. Osea, horria eraman dute, baina ez dute entregatu askok. Hori da, horria entregatzen digute, nik ez dakizeinekin egin nahi dut. Bueno, hori, ez? Igual laguna erikotekidea aukeratzen dute, eta ja honekin nahi duela. Orduan, bestearen horriaren zain gaude, eta imaginatzen dut gaur ja, zehaztuko ditugula itzorduak, baina orain lekua dago, bai. 10 saioengo ditugu, beraz 20 aurrek hartu dezakete parte, eta bai, izen ematea zabali dago eta nahi duen handako irekia. Bai, ze momentuz, edo hasiera meintzat hau lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako entzat egin duzu deialdia, ezta? Bai, baina gero DBH-ra pasatu dianak ez dauzkegu konforme batzuk. Eurek ere nahi dutelako, bai, hori da. Jo, pasatu zaigu aukera, ez dakizte, orduan, daukegu pentsatua datorren urtean, osea, 2025an ez dakit urtarrilean, ero, martxan jartzea ere, DBH-koen dako. Hori, herri txikia da, liburutegi txikia da, orduan gabiz pixkat, sobre la marcha esaten dana ero, bai, aukera daukegu horretarako, eta... Eta azkar bereganatzen dute liburuzain paper hori, liburuzain jantzia azkar jantzten dute, edo hasiera batean eta ohitu arte lotxaz ari dira liburuzaintzan? Ez, askoak denak ibizian superfin. Bai, jaso, gero da, lan bat arreta behar duen, horregatik jartzen ditugu bi persona. Ze, karo, erabiltzaile jarri behar duzu ordenagailua, osea, zenbaki batean askok ez dute txartela ekartzen, eta ematen digute berenan zenbakia beraien fitxa aurkitzeko. Zenbaki batean erratuzkero, beste bati mailegatzen diozu liburua, ero ez, arreta jarri behar den lan bada. Orduan, horretan oso konzentratua daude, eta nik uste dut lotxak, ero beldurrak, segituan galtzen direla, bai. Bueno, bakarrutik aurrera, zeu ere liburu zain ekimena, martxan, Elorrion, ideia hau alere beste liburutegi batetik hartu duzu, ezta? Bai, nik ikusian neukan, Gasteizko liburutegitan egiten zala, Saretan eta begiratuta Bilbon ere bai, eta bueno, guri lagundu ziguten gotzone, butrone gehien bat abusuko liburutegikoek. Bai, nola egin, eta ze lan ematen zien, aurrei, bai, alakoekin, bai. Gaztetxoei, tarte batez behintzat liburu zain izateko aukera eskeniko diezu, Ainhoa Larrinaga Elorrioko liburu zaina, eskerrik asko eta ondo joan dadila. Zeuei, bai, seguru. Bueno. Aio. Agur. Faktoria.